bigarrena da eta kultur zuloren tartera iritsi gara Amaika Telebistan. Ondo dakizuenez, tarte txo honetan, datozen minutuetan, musikari eta literaturari tarte txoa egingo diogu eta horretarako, Iban daukagu aldamenean. Gabon, Iban. Gabon. Bueno, beti bezala bi gomendio ekarri diguzu, ez? Alde batetik literatura eta bestetik musika. Eta gaurkoan, ba, biak euskaldunak, ez dakit holan suertatu da. Hori de, bai. Eta biek euskaldunak, eta gainera biek nahiko ondo uztartzen diren, nik uste dut, sortzaile bi, ez? Bi sortzaile euskaldun nahiko ondo uztartzen direnak, eta ba, gomendio moduan, hau entzutea, hau irakurtzen den bitartean, ba, bueno, legoke gaizki, ez? Izan ere, nik uste dut nahiko bide antzeko txuetan mugitzen diren bi sortzaile direla, ez? Nahiko unibertso antzekoetan mugitzen dire. Bi sortzaile, bata oso ezaguna, adindua edo, bueno, ez dakit nola esan, inor azarratu barik, eta bestea Igor, agian esan ezaguna, Igor Estanko nahi dazlea, eta gazteagoa, ez? Gazteagoa, bai. Bestea Ruper Ordorika da. Bai, hori da. Eta, bueno, Igor Estankona nolabait izango litzateke Ruper Ordorika entzuten jaio den belaunaldi batekoa, ez? Eta nolabait esatearren, ba, bueno, sarri, atxaga, eta, bueno, ba, uin guzti hori, laurogei garren hamarkada hasierako uin guzti hori xurgatu duen idazle bat, ez? Eta nolabait hortik astearren, ba, nik uste dut haien... bueno, hainbat esentzia jaso izan dituela, ez? Hombre, dudarik ez, Atxaga, Jimu Iturralde eta bar izan ziren aintzindari batzuk, eta bueno, aintzindari horietatik nolabait ere zurgatzen duen jendea badago, eta bat nire iritziz Igor Estankona izango litzateke, ez? Orduan bilatzen ditu alako, ba bueno, eremu nahiko antzeko txuak, ba bere garaian sarrik bilatzen zituenak bezala, edo da, bueno, beste batzuk bilatu izan dituztenak bezala. Igor Estankonaren hirugarren poesia bilduma da, Sus argitaletzearekin plazaratu du, Durangoko azokarako plazaratu zuen, eta egia da, azkenekotik liburu honetara, denbora tarte bat hartu duela, ez, Igorrek? Anemometroa kaleratu zuen, iaia nera bezala. Behin Santzoa poesia taldearekin hainbat saiak ere egin da gero, eta bueno, kaleratu zuen anemometroa, hori, ba, 98 urrun aretan, ja 12 urte, gerora etorri zen Tundra, eta, orain ja, bai, Tundra, hori da, eta gerora, 2004an, zeukondo esan duzun bezala, Eiza eta Nekea kaleratu zuen, hori da, ja denbora bat, eta nik uste dut mantendu izan dituela alako konstante batzuk eta alako, bueno, ba, zutabe sendo batzuk eta hoien inguruan egin du bere literatura eta bere poesia, eta orain arte atzegin izan duenak Igor Estankonaren poesia orain ere, ba, atzegin ez irakurriko du, eta irakurri ez duenari nik uste dut badirela, ba, eskukadatxo bat poesia gustoz irakurtzeko modukoak, ez? Kasu batzuetan nahi baduzue barrokoagoa, eta barrokoak ez du esan nahi txarrik, baizik barrokoagoa, ez da hain beste batzuetan gaztaroan eta erabiltzen zituen hainbat eta hainbat, bueno, artifizioen, artifizio ere, zentzu honean esan da, ba, bueno, alde batera guzten ditu, baina badauka alako poso bat edo ondo bat oraindik ere sakonagoa agian, ez? Eta, bueno, alde horretatik nik uste dut iratzen esporak izeneko liburu honetan biltzen direla, naiz eta laburra izan, ba, biltzen direla pizkatxo bat bere nondik eta norakoak nahiko modu zehatzean, ez? Iratzen esporak, izenburua astu egin zain momentu batez, bere, bueno, ba, ibilbidea ere nabaritzen dela, ez, idazkenan nahi dut esan, ez? Bai, bai. Badela, jalaugarren poema bilduma, urte batzu pasatu direla anemometroura idatzi zuenetik, ez? Bai, eta nik uste dut ere, denborak logikoki denekin egin duen bezala, ba, eman dizkio baita ere, beste pauta batzuk, beste iturri batzuk, eta esate baterako liburu honetan markatzen ditu hiru fase, eta haietako bi Miles Davisen musikatik eratorritako izenburuak dira, ez? Kind of Blue eta Nefertiti, ez? Eta ez da kasualidadea, inkluso poema baten aipatzen du Judy Collins, ez? Bueno, ba, denboran, eta hau ez da txarra, baina... esan beharrekoa da, denborak denok jartzen gaitu leku konkretu batean, ez? Eta noski, gure
zelan esan, guri zelan edo alan mugitzen gaituzten gauzak, unkitzen gaituzten gauzak eta bar, ba, mugitzen doaz ere, eta alde horretatik dudarik ez, ziurrenik oindela 12 urte zurgatzen zituen iturriak eta gaur egungoak ba oso bestelakoak dira, eta nik uste dut unibertsalagoa bihurtzen den literatura baten jabe egin dela Igor, ez? Eta alde horretatik da beste toki batzuetan pikatzea eta elikatzea beste iturri batzuetatik agian kakotxa artean hau ere, baina hain euskaldunak edo hain hurbilekoak ez diren beste zera batzuk hartu ditu, beti eta beti aberasteko euskarazkoa eta euskalduna den poesia bat, ez? Baina, bueno, baina bada hor dudarik ez denboraren iraganaren ondorio bat. Ba, azkenean badugu ja beste heldutasun bat, beste egoera bat, eta egoera horretan nik uste dut ondo bilatu dituela hainbat gauza berri, nolabait berritzeko bere poesia, baina beti eta beti mantenduz oso oinarri sendoak gure lurrean azken baten, ez? Tira, ba, Igor Estankonaren poesia bilduma alde batetik, eta lehen esan bezala, irakurtzen dugun bitartean, egokia izango zen, Ruper Ordorikaren azkenengo diskoa ekarri diguzu, ez? Entzutea, bitartean, Haizea Garizumakoa. Haizea Garizumakoa, Ruper Ordorikaren azkenengo lana, kasu honetan ere, bere New Yorkeko lagunekin grabatutakoa, Ben Mornder, Kenny Bolensen eta Skuli Ezberrizonegaz, eta, bueno, nik uste dut, eta, bueno, agian hor bada, askotan txantxa bat egiten dugu geure artean ere, ez? Bada alako tribu bat euskal kulturaren barnean dela ruperrofiloak, ez? Ruperzale nola baitekoak, ez? Eta nik uste dut... Eta gero eta gehiago dira, gainera. Kontua hori da. Kontua da, azken dizka honekin nik uste dut heldu dela askoz, eta nik deblauki izan dezan, ni erabat naiz ruperzalea, ez? Baina egia dena da, askoz jende gehiagori heltzen zaiola kasu honetan, ez? Eta heltzen ari dela beste toki batzuetara, ez bakarrik euskal kulturan, baizik beste toki batzuetan ere, eta euskal kulturan dudarik, ez? Orain arte asko eta asko ziren, Ruper Ordorika ikusten zutenak alako gauza arraro bat bezala, eta pizkanaka ikusten ari direna, haren musika oso modu simplean izan da ere, eta simplea zentzu honenean izan da, heltzen ari dela, bere letrak oso zainduak direla, baduela alako xarma bat, noizbait gogorarazten dizkigunak guk hainbeste mirestu izan ditugun nazioarteko ez dakit ze jende, ez? Eta jende askok harriduraz ikusten du hori, ez? Esan ez bezala, eta anekdota bat aipatzea erren, ez? Bezero bateke komentatzen zuen aurreko baten, ez? Enuen inoiz pentsatuko euskaldun batek J-Hawksen horrenbesteko antza izango zuenik, ez? Eta J-Hawks izan da alako talde referentzial bat jende askorentzat, eta orduan berarentzat zen, hori da sumuna, hori da gehiena, ez? Eta alako baten agertzen da, alako baten, denbora makinatxo bat pasatuta gero, berak aurkitzen du J-Hawksen antza daukan euskaldun bat, ez? Eta esaten du, ze gustoko dudan, eta ze gustora entzuten dudan, eta ez dakit zer esaten ari den, ze erdalduna zen pertsona hau, ez? Baina J-Hawksen kasuan ere ez, eta nik oso mireslean naiz, eta kasu honetan, hau aldamenean izan dut urteetan, nire kinta berekoa da, eta ez dut ezagutzen. Eta orduan nik uste dut, dizka honekin pizkatxo bat, ari dela ja, beste jende batera ailegatzen. Atzokoa ametsga iztua, bide ez duen nahere aurrera doa, laguntzarekin. Agian ikusle askorentzat, Ruperren azkena Haizea Garizumakoa oso ezaguna egiten jagun disko bata, ez? Asko hitz egin da aurkezpenean, orain zuzenean dabila aurkezten eta, baina beste askorentzat, deskubrimendua izan da ere, esan mendozun mozul bezala, disko hau, ez? Asko ja badakigu, ez dakizen bat urte, 15. diskoa, estudiokoa, mila gauzatan ibili dela, jarraipena egin diogulako, ez? Baina beste askorentzako deskubrimendua izan da. Bai, hori da, eta jende askorentzat gainera, esan bezala, lehen esan dudan bezala, ez, erdaldun askorentzat, badalako
Ene, zer da hau? Nire etxe aldamenean eukidudan pertsona bat eta ez dut ezagutzen. Eta gero, jende euskaldun askorentzat ez zutenak ezagutzen, bada gauza bat esaterena, zer nolako letra politak esate baterako, ez? Eta zer nolako historia ondo eraikiak hain gutxi esan da eta hainbeste esan da eta hain modu simplean eta hain modu aldiberean hain sarmangarrian, ez? Eta agian oso enpalagoso jartzen ari naiz, baina egia dena da jende asko komentatu digula hori, ez? Eta guri harritu egin gaitu ze pasatu dira beste diska batzuk eta joan dira eta jazta eta hor bukatu ziren, ez? Kasu honetan, ez? Kasu honetan bai egon dela alako etengabeko harridura bat jende askorengan, ez? Eta gero baita ere badago beste osagai emozional bat, nola bait, ez? Eta da Mikel Laboa joan zitzaigun denbora bat, orain dela ja urte pasata. Eta jende askok bilatzen du alako Laboafilia horretan ere, zer berri atera da, eta zer berri atera da, eta bueno, Ruper Ordorikak abesti bat egin dio, ez? Eta orduan aurkitzean abesti hori, jende askok esan du, unkituta, baina benetan unkituta bukatu dut, ez? Izan da gauza bat, eta bueno, nik uste dut sentimentuen alorretik aparte ere disko nahikoa borobila dela, ez? Da disko bat ondo egindakoa, oso ondo grabatutakoa, ondo ekoiztutakoa, eta nik uste dut sorte pizka batekin aurrekoetan baino arrakasta dexente gehiago izango duena. Bai, diskoa hasieratik bukaerara arte eta esan den dozun bezala, bukatu egiten da, ez? Sekulako Belardiko kantariari omenaldi, berak esaten zuen omenaldi txikitsua, baina diskoa borobildu egiten duen kantua. Bai, dudarik, ez? Eta bueno, horri ikusten dira gauza asko, ez? Abesti konkretu horretan ikusten dira gauza asko, ze gainera gino asko egiten duen egindako gauza askori. Laboaren ibilbideari errepaso ederra egiten dio, baina gainera hogei lerrotan, hori da, hogei lerrotan, eta gero letra aldetik ikaragarri bada ere, beste alde batetik, musika aldetik nik uste dut lortzen ari dela fintasun bat, oso musikari gitxik, salbuespen, lortzen ari direnak Euskal Herrian. Eta lehenik eta bat, aitortu dezan, ni zalea naizela, baina benetan harritu nau, ze beste batzuetan baino finago ikusi dut josten erderaz esaten den bezala, ez? Beraz, gaurko gure gomendio biak, ez? Musika alde batetik, Ruper Ordorikan Haizea Garizumakoa eta poesia, Igor Estankonaren azkenengo poema bilduma. Ba, Iban, eskerrik asko eta datorren astera arte. Zebori. Sekula belaradiko kantari, zure ahotsa entzun gura nahi.